Euskarari oso lotua kultura. Eta horri lotua noski 2016ko kultur hiriburutza. Garrantzitsua izan zen, zalantzarik gabe, eta gauza asko moitu ziren, baina ez genuen jakin gero moitu zein edo ereintzen guzti horri etekina ateratzen edo jarraipena ematen, ez? Ura izan zen zoragarria, ez? Aukera bat, mundu antzerkia beste espazio batzutara emateko, antzerkia udan beste publiko bat erakartzeko, eta ez da jarraitu. Faltan botatzen dudala 2016ko horren ondorengoari eustea. Ereindako guztia jasotzea. Eta prest gaude batez ere kontzientzia bat badaukagulako. Eta badago oraindik ere, eta eskertu nahi dut Txurutxoloko hitzaren espiritu hori, ze neurri handi batean ez badago bolondate hori, ez badago gogo hori aurrera eramateko gauzak ez dira ateratzen. Seguruenik beste hainbat eta hainbat lan asko zerosoago eukiko dituzte hemen zaudeten kazetariek, edo errezagoak. Eta askotan borrokatu behar diren lanak dira, ez? Eta nire kasuan ere berdina gertatzen. Badago azpian oraindik espiritu bat ni asko hunkitzen hauena. Eta gainera, sinisten dut oraindik espiritu hori mantentzen bitartean badagoela aurrera egiteko asmoa, gogoa eta indarra.